Egun oso politxe, oso politxe. Gogoan garraize, jenti zutik eta kuadrilako egindako paseio baten, eta bai, oso, egun berezitze. Zorizunez dana eharto baten urten zen eta posik. Ibai Zabalak zaleen eskerrona eta maitasuna jaso zituen Zornotzan jokatutako azken partiduan. Berriztarrak 13 urte eman ditu profesionaletan, eta ez da egungo eskupilotan erraza. Batez behizarra handi bat ez bazara, lan egin dut ahalik eta gehien, ez daukat gairik zabaleta bat, edo beste olako atzelari handi bat izateko, eta izenaz, ahal izen dudana, eta horretaz posik nago. Horitzapen asko daukedaz, ez? 2014ko uda bat eukinaben oso ona, 3 feriatako finala jokatu nago esan, bat irabazi. Baina nagusiko binakako txapelketa ere jokatua da titular modura. Eta zeinegaz eta Aimarrekin, ez? Nitzako, ore bat izen zen hori. Promozio mailan 3 final jokatu zituen, Arretxerekin txapela jantzi zuen 2009an. Norbere lanetik eta lortutako zer horrek badeke bere zitasun hori. Une gazien artean eskuetako 4 ebakuntzak eta greba, jarrera aktiboa izan zuen berriztarrak. Fakturi pasaustena bai, hori seguru, baina, merezi izen da bera bai. Atzelari bizkaitarrak ez du pilota utzi nahi izan, zalei eta ingurukoi eskerrak eman gabe. Zula izordi zuet gaur naizena, bikote lagun pertsonatena.